Askotan, esaten ez denarekin, esaten danakin, baino gehiago esaten da. Gaur, idazle bat etorriko da, nirekin kozinatzera. Itxaso Martin. Eta besteak beste, esaten ez diren gauzei buruz hitz egingo dugu. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Itxaso Martin, ongi etorri, zer moduz, dena ongi? Oso ongi, eskerrik asko, gonbidatzeagatik. Bai, eskerrik asko zuri etortzegatikan. Bueno, kazetaria zea, komunikatzailea, antropologua, eta baitare idazlia. Bueno, ez dakita Zein ogi bide jarriko gendun aurrena zerrendan? Bueno, momentu honetan, jaten ematen didana kazetaritza da, así que pentsatzen dut kazetari, bai. Ados, bueno, kazetari, gu idazle bezala, etorri zea gure gana, baina, bueno, kazetaria da, zure ogibidea esatezuna, Patrika betezuna, ez da, mekatzi da, ma. Bueno, eta esaten denzun bezala, hitzak, bai zuk esatituzuna, bai ni, bai lagunak, hitzak asko betetzegue, baina isiluniak askotan garrantzitsuagoak izaten dira, ez da? Bai, bai, azkenean komunikazioa ez da bakarrik esaten degun hori, baita isiltzen deguna askotan ez, eta bai, niretzako hori oso garrantzitsua da, eta saiatzen naiz horrekin ere lan egiten. Ados, ni egila esan etxian herrita hundienak isilik anbota izkio. Bai. Ez aldia ala izaten, bai, keinu batekin, mila hitz baino gehiago. Bueno, zukalden zemuz moldatzezea. Bueno, etxean ni normalean pintxea izaten naiz, ez naiz izaten... basikoa egiten dut, plantxan, eta ensaladak eta hola gaur bai pintxelan eta nibiliko zabordunen zino be, ez da? Bai, bai. Adilaunak, saio, bikaina datorreta. Bueno, lagunak, eta Itxaso, ingoituguna gaur da dumpling batzuk, bale? Diela xakito batzuk, gero prejitu ingoitugu, batzutan negoziten dira, bestian labian bukatzen dira, gaur prejitu ingoitugu. Eta hemen dakaun osagai hau guztiekin, ingo deu barruan di joana, betetzeko. Hemen zerben ostua erabiliko deu, berdia, ingo deuna da, irugilarrakin da batzuiakin salteatu, zerban berdia, baitare barrengorrik, eta gio bukaeran botako jo, tofua, jengibre raiatua, xibul eta txiki inda, eta geho soja pixka, zapore pixka gehiago mateko. Hoi murrizten utziko deu, eta geren goituguna da, hau dia oblea batzuk arrozanak, uretatik pasako ditugu pixka biguntzeko, bi jarriko xo, bat jartzen deu nian batzutan geho finegi jagatzea, prejitzea botatzen deu puskatu iteia, orduan bi jarriko ditugu, bilak esetuta, ingo deuna da, betegarria barruan jarri, sakitua itxi, eta bost bat dazkaunian prestatuta, geho sartaitik pasako ditugu, eta launduko ditugu, piper gorrian saltxa batekin. Piper gorrian ingo deu, oire bai beti, batzutan labian erratzen deu, bestetan zurituta salteatu, gaur ingo deu sartaian markatu, sopletekin emango jogolare bai gainetikan, eta ingo deuna da azalak endu. Hoi txukun dakaunian, gero ingo deuna da. Hemen baratzuri hautza dakau, txitsirioak eta feta, horrekin naztuko deu sartaian, sartuko deu basu batian, birrindu, eta behin puntxuan dakaunian gatza. Eta olioakin, gio sesamo pixka botako jo gainetikan, eta izangoa, gure danplinak bultza eta jateko. Ados? Bai, oso ondo. Bueno, lanian jarri behar geha, bale? Lanian jartzeko, behitu, hemendikan beharko ditut, bi ale baratzeri, zurituta, bale? Ni irugilarra txukuntzen jungo naiz, eta ziko geha irugilarra erregosten, batzu jakin. Eta gero bai sartuko izko barrengorrik, ostuak eta gainontzeko osagaiak. Eta aldi berian mingaina eman berdio, ez dugu idatzi behar, gaur ez dugu idatzi behar, bale? Isilik ez gagatuko, baina isilune batzuk igual ingoitugu, ez da? Eta garrantzitxo izango dira. Bai, oieke bai. Bueno, kontatu, eleberri batekin etorri zea eskuartian, noiz atera da hau, noiz indakua da? Eleberria atera zen duela 4 hilabete, azaroan. Bai. Eta, bueno, idatzi nuen azken 2 urtetan. Vale. Eta, orduan, bizipen asko hongo dira bertan, edo? Bai, ala daude, Vale. Bai. Eta, hor jartzeu, punto bobo. Nola punto bobo? Zer da, hori entzundako zerbait dare bai, ez da punto bobo ez da, horrengo aldiz entzuteten ani. Ez, igual, sukaldean, ez? Badakizkizu zea horiek, baina puntua egiten aldezu. Bai. Puntua egiten badakizu.
Iten ez. Entzun esan dut, entzun. Puntu boboa da, puntua egiten dezunean ikasten dezun lehenengo puntu mota, ez? Da basikoena eta oso errepikakorra dena. Eta orduan, novelan protagonistek puntua erabiltzen dute euren bizibide bezala eta euren salbazio bezala baita ere, ez? Eta horregatik izenburua. Ados. Bueno, eta bertan, ze protagonista, ze topatuko deuse, ze kontatzen dezu eleberri honetan? Dira lau protagonista, Ixi, Malen, Ama, dan beste personaia bat, eta Joane. Eta, dira lau emakume, familia berekoak, baina belaunaldi ezberdinetakoak. Laurak? Bai. Birramona, Amona, nola diga? Bai, dia Birramona, Amona, Ama eta Alaba? Ez, Amona, Amonaren bi alaba, eta gero beste biloba. Ados. Eta orduan, beraiek daukate sekretu bat familian, eta orduan, novela irakurri alaba konturatzen zera, ze sekretu dagoen horren atzean, ez? Eta azkenean, isiltasun horrek nola eragiten duen beraien bizitzan, eta nola baldintzatzen dituen, ez? Bale, hor isiluna sekretu bat dago, eta bukaera arte ez da jakiten, zer dan? Ez. Eta gainera ez dugu aipatuko, spoilerrik ez dugu egingo. Bueno, eta nola da lau emakume hauen bizitza? Puntua egiten dute, beraiek dira familia txiro batekoak, eta orduan, saiatzen dira, bizi dira gizarte matxista batean, eta bizi dituzte bortizkeria asko. Eta orduan, beraien arteko estrategiak bilatzen dituzte, egoera horiei aurre egiteko. Bueno, eta, Eixiluni eta zehozera da kontatu, edo... Ez, saiatuko gera hori zaipatzen. Baina bai saiatu naizena da, azkenean beraien artean sekretu asko daudenez, eta protagonistetako batek ez daki hitz egiten, eta orduan, saiatu naiz, isiltasun horiek ere presente egiten novelan bertan, ez? Eta orduan, saiatu naiz, esaldi motza daude, hitzak super neurtuta daude, ez? Hitz bakoitzaren artean hori editoreak asko lagundu zidan hortan. Eta... Hau, ez dakit, hola behar dezun, edo... Oso ondo indezu, eta guen txikitu ingoituzu, bale? Bale. Txiki-txikin, eta gero irugilarrakin, barrengorrekin, da zerben berdiakin goxatzen jungo gea. Oso ondo. Ondo, eta esan dezu orduan, zenbat urteko lana da? Zenbat, bi urte gontzea lau idazten, Egon nintzen batez ere urte eta hilabete batzuk oso sartuta idazten. Aurretik, ideia neukan buruan, eta ematen izkion bueltak, eta... Ze azkenean asko kostan zait egitura aurkitzea, ez? Ja behin egitura aurkitzen badet, ja errexago egiten zait, idaztea. Orduan kasu honetan, saiatu nintzen egitura hori alik eta, zehaztuen eukitzen. Orduan gero hortik ja urte bete eman nuen idatzi. Eta gero, editorearekin, Uxue Errazkin erengo editorearekin asko lagundu zidan berak, eta ja, zuzenketak egiten, eta, eta hori. Eta, dana zuri etorritakoa da, o benetan gertatutako gauzak ere baino argituta daude, edo? Ez. Egia da, idatzi nuen lehenengo novelan, ni beran hor izala benetan gertatutako historia bat, ez? Azkenan zan ere Birramonaren historia, eta, historia real bada, eta honetan ez, honetan dena fikzioa da. Eta hau idazten nahi zinala, sortzen nahi zinala, zerbaiten bi hasikoa zen, edo? Egia esan, bai, baina ez dizut esango ze spoilerra ingo nuke. Txiki bat. Pixka bat, ez. Ez, zegoen ideia bat nire buruan landu nahi nuen gai bat, eta orduan egin nuena zen historio bat eraiki gai hori lantzeko. Gertatzen dena da, gai hori horrela aipatzen badet, spoilerra egingo dut, eta orduan... Hobeto isilunia orduan, hobeto isilunia. Baina bai, asmoa bazan, pixkat hori, familia guztietan ditugun tabu horiek eta asko markatzen gaituztenak, mai gainean jartzea, ez? Behin psikologo batek kontatu zidan, badagoela familietan olako sekretuak edo tabuak daudenean beti daudela, ez? Badaude gai batzuk esaten, gau gure familian gai hau ezin datera, ez? Eta horrek azkenean dira sumendiak bezala, orduan ez lertzeko gainean egon behartzera eserita, baina era berean baldintzatzen ditu zure mugimendu guztiak, ze hortik mugitzen baldin bazera,
Orduan, azkenean, neurri handi batean gure bizitza asko baldintzatzen dute. Badirudi ezetz, baina gure bizitza asko baldintzatzen dute, ez? Eta hori zen asmoa. Sekretu horiek izaten dira igual, zure familian tabua dira, eta zure familikoa beste etxe guztietan itzeitea hortzaz, Bai, hori da. Bai, izaliteke, bai. Normalean egia da, gero izaten direla baita ere gizartean dauden tabu handiak, ez? Ze gero kalean horri buruz ez bada hitz egiten, etxean ere ez, baina bueno. Eta, adibidez, tabu asko dazka hemengo protagonistak? Asko. Bai. Eta bat oso potoloa. Orduan, hori jakinez gero, eta gero, gaina, liburua bukatuko da, irakurleak badaki zein den, eta beraiek oraindik ez. Así que, bueno, hori ere bada liburuaren beste berezitasun bat. Eta eleberrian gauzak azaltzeko erabilizun modua zer da? Oso gordina, zuzena, zer da? Bai, oso gordina da. Oso gordina. Ez dago hitzik sobran. Eta gainera egoera batzuk oso fuerteak dira, eta orduan diren bezala kontatzen dira. Egia da gero badagoela kontrapuntua egiten dion goxotasun handi bat, ez? Amak batez ere alabekiko daukana, baina egia da oso egoera gordinak daudela, bai. Eta oso modu zuzenean kontatuta, bai. Eta protagonista guztik berdina daka, Osea, historia berdina, bakoitzak beria daka? Bakoitzak berea. Gainera dira, egoera berdinaren aurrean, bakoitzak oso modu ezberdinan erreakzionatzen du. Bai, ze beraien artean ere oso ezberdina dira, bai. Eta zure ustez gauza guztik esanin berdia? Mingarriak izan dare, edo batzutan gordeta hobeto? Batzutan gordeta hobeto, ez? Bueno... Zuretzat, zuretzat. Bai. Ez dakit, niretzako batzutan gordeta hobeto. Nik dana askotan ez de jakin nahi, ez da ere. Hombre, ikusten badet zerbaitek mina egiten didala, eta ja, antzematen dut horratzean badagoela zerbait, eta jakin nahi dut, barduan bai, baina badaude gauza batzuk hobeto dala, ez? Nik desde logo aukeratzen dut hori. Bai, ez da, eta adibidez, irakurlei, zer nahi diezu piztu, noa nahi dituzu eraman? Bueno, batez ere emozionatu daitezela eta sentitu ditzatela emozio ezberdinak, batzuk oso gordinak, beste batzuk goxoagoak, eta bizi dezatela edo saiatu daitezela personaia guztien azalean jartzen, ez? Ze hortan, saiatzen naiz... Empatikoak izaten pixar, ez da? Bai, eta horretan saiatzen naiz, personaiak ez izatea edo zuri edo beltz, ez? Batzutan... irakurleren batek esan dit, batzutan sentitu naiz gehiago, gertuago honengandik, beste batzutan beste honengandik, ez? Ez esaten, personaia hau da niri gustatzen zaidana, eta honekin sentitzen dut binkulo gehien, eta bestea ez, ez? Orduan, pixkat hori. Ondo, eta zen zuzenduta dago? Gaztei, helduei, danentzako da? Hombre, nik uste 16 urtetik gora, ez? Jarriko nuke adina gutxi gora bera. Aurrentzako ez da, helduentzako esango genuke, ez da? Bai. Bueno, hemen bago atxerrek itxarraka, behitu zeingo deun, honekin jungo zea, segula erabilia dezu olakua. Ez. Ez? Tximenea pizteko ere ez, Ez da ere, ez dauka tximenearik. Nik atxirramar, lasai, gaur erabiliko zu. Ingo deuna da, esan duen bezala, era desberdin baten, azala, urruzkari utzi, gero errezateatzeko, eta ordu ningo deuna da, hueltaka ibili, eta aldi berian, sopletekin erretzen junberra. Ikustezun inpartak ititun, pa. Bai. Hola inbiardeo, azal guztia, bale? Orduan, zu geldu honei. Bai. Bale? Hemen batzu ja eta irugilarra ja hasi zaigu erregozten, barren gorri botako ditut, eta gero zerbak. Baina zerbak bota aurretik zerban berdia, Jungo gea zarautzea. Vale. Eta zarautzen dago, Mikel, nekazari artista bat, gaztia eta ekologikoan iteuna, eta gaur jungo gea bere negutegita zerbak ikustea, nola azteitun. Guazen bertara. Kaixo, eguerdion, ni Mikel naiz, Lurreko Bizia proiektuan gaude, eta ikuste zuen bezala gaur azelgan inguruan hitz egingo dizuet. Etorri nirekin. Bueno, hemen dazkau gure azelgak, ikuste zuen bezala negutegin dazkau, eta guretzako behintzat neguan falta ezintzaigun barazki baga. Negutegian, udazken aldea landatze ditugu azelgak, tamaina pixka bat hartze daude, eta negu guztian zehar gu ostuak kentzen guaz, eta landaria osto gehiago ematen dijoa. Orduan, negu guztien zehar eukitzeko barazki interesantia da.
Eta ikuste zuen bezala, barruko osto txiki hauek, handitzen jungo dira eta gehiago ematen jungo zaigu. Tamaina gutxi gora bera, hola izatea. Denbora gehiago azten uste baldin mazaio, penka handiagoa ditegue, edo hola finak mozte baldin badia, penkak bai zatitan moztuta, ostuak ematea egostia daude. Eta patatekin, edo beste barazki askokin jatia dago. Eta tamaina handiago baldin badaga, eta penka handia baldin badago, aprobetxatzea dago rebozatzeko, eta osto berdiakin saltza bat, edo zerbait hola ditia dago. Lurra ongarritzeko garaian, simaurra desente eskatze du, ze azkenean azelga lurrian hilabete asko egote da, eta zaina handiak botatze ditu, eta orduan elikadura asko eskatze du. Eta ureztaketan aldetikan bai nahiko exigentia dira, eta oso gainean egon bertzea landaria ondo hasteko, guk 2 egunetik behin edola ureztatzen jutegea. Eta alde batetik dakau goteo sistema, lurrera ura botatzeko, eta gero noizbenka baita gustatzen zaio goitikan ostuak bustitzia. Azelgetan eukiditzakeun etzai nagusia, gure kasuan mentzat zorrilla izango da. Zorrilla azkenean landare bat jotze du asko, eta gero zabaltzen jutea. Orduan, atento baldin zaude eta landare hori azkarra repatze badezu, jaboi potasikoakin edo hola, errez kudeatzea. Eta bestaldeia, ostuak handia daudenean, arra euki dezakegu baita, eta honek ostuak zulatuko iskigu eta jango iskigu, baina nahiko errez dominatzea baita. Beste etxai bat eukideu guk baita, saltarina izeneko zagutxu bat, lurra azpitikan galeria egite ditu, eta gure kasuan landarian zainak jantzizkigun, eta kalte nahiko handia intzun. Eta horiek egiteko, inberri izan genuen plastikoa pixka daltza, eta pixka lurra moitzen jun galeria horiek puskatzeko, eta sagutxo hori usatzeko. Ni hemen Lurreko Bizia proiektuan, 10 urte inguru nua, eta Gurmendi baserrian sortutako proiektu bada. Leheno nire amona jutezan merkatura saltzea, eta nire amak itezun baratzako lana, eta generazio aldaketa egin genunean, nire ama jutea merkatura, eta baratzako ardura nik hartu dut. Guk hemen Lurreko Bizian ekologikoan ekoizte deu, eta gaur azelgak erakusten naiz, baina beste barazki mota pilo bat eukitze ditugu, denetik dakau, eta kasu batzuetan gure hasila jasotze deu, adibidez tomatiakin, gure hasila jasotze deu urtero, landareak semileroan indarra hartze denean, ja landatze deu, tomate onak eukitzeko. Bueno, bukatu ditugu hemen gaurko lanak. Azelga batzuk eramango ditugu Zarauzko merkatura, eta beste batzuk banatze ditugun otarretara, eta ni hemen gelditzen naiz, Lurreko Bizian, lanian, eskerrik asko bisitagatik, eta hurren arte. Agur! Aupa, Mikel, gora ire belaunaldia, eta espero jagurren aretortzia, zeatikan ire barazki berdizkio gudanok indartxo egoteko. Bueno, bezarka bat ama, amona eta famili guztiai. Bueno, gurian jarraituko deu. Hemen txe, behitu, nola izaizkiun ja erregosten, barrengorrik, irugiarra, batzui pixkatekin. Eta hemen ibili da, itxaso erreta, puntxuan dakau. Primeran, lehenengo aldi izateko ondo, Ezin hobe. Bueno, kunbertzea asalak entzen. Vale, venga. Txukun, asalak endu, pepitak endu, eta mamila ingozuna da, behitu. Behitu, sarteitxon eta botako deu. Gero hemen, buelta batzuk emango eskio, dana epeltzeko, txitsirioekin, gazta eta baratzuri hautza. Ego, esan duen bezala darlontzi batea botako dugu, birrintzeko, bale? Hemen, inbiardetena da, zerben berdia bota. Mikelek esan duen bezala, askotan beti hauek erabiltzitugu bakarrikan penkatxuak eta jateko, eta gero berdiak askotan ez dugu erabiltzen. Baina oso goxuak dira, eta gaina hain xamurrak daudenian hola, moztu eta porruzalda bat bezala jateko, oza, patata batzukin, azenoi batzukin, hau egozi, eta nagusi zaude. Eta gero ere bai, saltxakiteko honen betegarriak ezin hobia. Eta guingo deuna da, 2 zerben berdi hartu, txiki moztu, eta bertara bota. Eta jarraituko dugu gainuntzeko zagaiega ebai botatzen. Eta aldi berian mingaina eman berdio, bale? Bueno, itxaso, kontai guzu, hau ez da lehen da biziko eleberri indezuna ez da? Ez, duela 13 urte. Dintzen un beste bat?
Eta ordutikan, bueno, bakarkan ogibidila, patrika betetzen, edo Ez pentsa. Ez, tesiarekin, bueno, nik uste burmuina lehortu intzitza edala, eta horregatik, kosta intzait 13 urte, beste novela idaztea, ez? Eta zergatik, eta dizuna, ez? Hori burmuinana kontatu jazu, tesiarekin, egia esan 4 urte pasan dituen oso, bueno, tesian murgilduta, eta, bueno, gogorra da. Eta arduan energia asko eskaini bartzaio, eta horregatik esate eta askotan burmuina lertu intzitza edala. Esgintze celebral. Hori da, total. Izea, ez goratzen hontazat, ez esgintzia dakat buruan, eskiztone. Aitzakia bazan, gauzak azteko gero. Eta tesia, zerrena zan, zerrena intzen duen? Tesia zan, 1995 eta 50 artean, Euskal Herriko hainbat psikiatrikotan ingresatu zituzten emakumeen inguruan. Bai. Eta hori intzen nun, eta kaleratu intzen nun gero. 2015an atera zen. Aurretik izan zen ni bera kaleratu nuena, eta izan zen, nik uste tesiaren aurrekari bat, ez? Novela publikatu nuenean, justo antropologia bukatuta, master bat egiten ari nintzen, eta masterreko lana egiterakoan, esan zidan irakasle batek, hor badago gai bat, ez? Eta horrekin egin daiteke tesi bat, eta, bueno, hola hasi nintzen. Azkenean dan ere Birramonaren bizitza. Ez? Bale. Orduan hori bazan, esan desuna, bai, ez da? Errealitatea oinarritutako... Bai. Eta, amonan bizitza balin bada, zuek tarteko ibiliko zeate, ez da? Bai. Eta nola da norbeat azidaztia hori? Bueno, parte batean askatzaile ere izan zen, ez? Nik, garai batean edo, bizi nuen egoera hola... Bueno, ni ez nintzena oso ondo sentitzen, eta arduan idazketa erabiltzen nuen, terapia moduan, ez? Edo nere pentsamenduak eta dirazteko. Eta arduan, izan zen pixka bat askatzailea, eta gero deskubritzea baita ere, gure etxean Birramonari buruz etzan hitz egiten, lehen aipatzen genitun tabu horiek, berazan horietako bat, eta, gero, novelari esker deskubritu nuen zer gertatu zitzaion, ez? Eta arduan kontatzen du bere bizitza, gontzen 52 urtez psikiatriko batean ingresatuta, eta, ni jakin nahi nuen ze pasatu zitzaion. Eta, bere garaiko beste hainbat emakumiri bezala, horrelako toki batean amaitu zuen, ez zituelako betetzen, ez? Gizarteak markatzen zizkion arauak. Bai, eta arduan, batez ere emakumezkoen kasuan, erabiltzen zen, eromena horrelako toki batean sartzeko eta askotan bizitza guztirako, ez? Eta, holako historik idazteko garaian, ze egiten dezu? Xoabizatu historia, o gora etortzezea eta borobildu ditezu, edo... Bueno, batzutan beste batzutan, novela horretan saiatu nintzen, eta irakurtzerakoan, eta agertzen diren txostenak edo agertzen den informazioa, realidadean gertatutakoa da. Así que ez, hortan ez nuen goxatu. Egia da gero, hainbat gauza ezin direla, igual ja... bezala kontatu igual. Hori da. Bai, gauza batzuk ezin dituzula kontatu. Bai, hori da, bai. Baita ere intimitatea beste arren, eta hori. Eta, lehen psikriatikoa eramate zituen, eta zeintzan helburua? Sendatzia zan, edo familitik pixkatateatzia, o zeintzan helburua? Bueno, helburua zan, askotariko alde batetik familiak askotan, ara eramaten zituen, azkenean molestatu egiten zutelako, ez? Ez ziren eredugarri. Azkenan garaia hartan, gaur egun ere gertatzen den zerbait da, baina nik aztertu nuen kasuan, frankismo garaian, zegoen emakume eredu bat oso konkretua, eta arduan, hori betetzen ez zutenek, molestatu egiten zuten. Pekatuan bizizian, eta bar, hori da. Eta neurri handi batean, egia da, beste batzurentzako adibidez, psikiatrikoa izan zitekela babesleku bat, zergatik, etxean tratu txarra jasan, eta etxetik ateratzeko modu bakarra hori zen, ez? Dibortzioa ere etzegoen baimenduta, eta arduan, bazan, modu bat, irakurri ditut kasuak, non emakume batzuk hobeto dauden han sartuta, euren etxean baino, eta ez dute handik atera nahi. Eta beste kasu batzuetan, hori, ez zutelako betetzen eredua, orduan. Bueno, eta ze musera mantzen duten hori guztia, eta... Bueno, hasiera batean... Isilian. Ez, claro, novela atera zenean, bazan, de repente, tabu bat izan zena, aireratzea, ez? Eta hori, etzan errexaz,
Claro, nire birramona zan, baina nire aitarentzako edo, bueno, nire amona ordurako zenduta zegoen, baina gertuko entzako gogorra zen jakitea ze pasatu zen, ze aldatzen zen beraien senideen irudia, ez? Ze pentsatzen zuten beraiek gertatu zela eta benetan ze gertatu zen. Eta ze topatu zenun psikiatrikoko artxibotan eta? Gehienetan ziren, hori, erlijioarekin oso lotuta zeuden gauza asko, emakume asko pentsatzen zutenak bekatuan bizi zirela eta orduan zigor bat merezi zutela eta sufrimendu pila bat. Eta beste alde batetik, erresistentzia pila bat ere bai, eta, denetik. Gaina hori izatezan okerna, behaiek pentsatzen zuen, ja, pekatuan biziziala, gaina behaiek pentsatzen zuen, etziala normalak behaiek ere, ez da? Bai. Nera birramonari ere hori gertatu zitzaion, berak pentsatzen zuen, bekatu bat egin zuela, eta horren ondorioak pairatzen ari zela, ez? Eta orduan, pentsatzen zuten, merezi zuten zerbait zela. Katxiz lamar. Eta zuek zemuzen amantzen duten hori guztia. Oso txikila zinantatzen nuen hainbeste bizi, o nola izan? Hori da, ez, esan, nik novela kaleratu nuen arte, hau etzen etxean aipatzen. Orduan, bagenekien denek, bisitak egiten genizkion, beraz zegoen Santa Agedan, eta hortaz gogoratzen naiz, baina bestela etzan aipatzen. Zergatik zegoena, ze gertatu zitzaion, novela kaleratu arte, edo novela idazten hasi arte, izan zen zerbait aipatu etzana, ez? Ope. Ai, ama. Bueno, eta itxaso, guain, novela hori, badakit gaztelera da itzuli dutela, ez da? Bai, Irati Iturritzak itzuli du, eta, eskaini zidaten Lumberg planeta barruan dagoen argitaletxe batek eskatu zidan, itzulpena egin nahi nuen, eta Iratik egin du, Irati Iturritzak, eta martxoaren 5ean kaleratu da. Ona. Zoriona, eta irakurri zu gazteleraz? Bai. Ze Iratik itzutzen zuen neurrian bidali egiten zidan, eta esaten zidan, horrela eta beste horrela, eta bai, irakurri. Eta hobetu egin du, Bai, hobetu egin da. Nik uste baiet. Hoi ez esan, enfine. Bai. Claro, askotan erresago izatea okertzia, ez da? Baina, nola errelazionatzen eukaten da buru belarria izinaten elkarrekin, ez da? Gaina benetan esaten dut, oso lan polita egin duela, eta ni oso pozik nago. Ze ona. Eta nola daka izena? 2 veces bera. Karo, ze izenburuan ni bera euskeraz zan hitz joku bat funtzionatzen zuena, ez? Ni bera, baina gazteleraz ez. Jo bera, arraro gelditzen zan, eta orduan 2 veces bera, bai, 2 veces bera bezala kaleratu da. Bueno, hemen ikusi zuen bezala, osagai guztiak ia barruan dazkau, Guen botako jo. Ez diot gatzikan bota, zeratikan guen soja botako jo. Vale? Utziko dugu soja pizka murrizten, xibuleta bota, kanpo atea, eta ostutzen utzik, gero, betetzeko. Eta hemen ja... Bai, kendu dut, baina ez du zati batzu geratu dira, Ez kontau dana, bale? Ez kontau dana. Hori ingo desuna da, ja, bertara bota, eta pepita gabe ateatzeko... pepitak ez izkiot atera. Baina hori da, hori guain hola hin, betu, nik iten detena da, atea, hartzen dio pusketa bat, bale. eta normalen pepitak horre ukitziko betu hemen bihatzakin nola ite jot, eta horrela zeuzten dugu, bale? Jarriko dugu hemen babarrunakin martxan, babarrunak ez txitxirioekin, bale? Botako jo goiarakada bat hemen baratzuri hau txana. Feta gazta, olio pixkat, hori berotzia, ziatikan beruan errexego birrinduko deu, eta beruan zerbitzatuko deu, orduan pixkatena berotuko deu elkarrekin, baratzuri hau txa, bale? Feta botako deu horrea, eta martxan jarriko deu. Bueno, eta itxaso, eta zergatik gintzen un elebirri bat, eta ez saiakera bat. Bueno, kasu bakar batean oinarritu nintzelako eta iruditu zitzaialako, modua hori zela. Egia da gero, tesia egin nuenean, aurkitu behar izan dituela beste emakume batzuen historiak, eta orduan egin nuen artxibo batean lan bat, eta irakurri nituen 500 historia, garai hartakoak. 500? Bai. Irakurri? Bai. Ni bizitzan ez ditut irakurriko eta 500, zenba denboan irakurri zen ditut 500. Hilabete batzutan egon nintzen artxiboan. Txinla, mar. Eta hortik aukeratu nituen 8. Eta orduan tesian bai da beste lan bat, ikerketa lan bat, eta hor bai. Baina egia esan birramonarenean, iruditu zitzaidan pixka bat fikzio puntu bat emateak ere laguntzen ziola. Bueno, lagunak, hemen txebagoaz, itxaso eta bilok, behitu saltxaiteko, piperra garbituta, osagai guzti zartaian, esan dakoa olio pixka botako jo,
eta pixka sukaldatuko dugu elkarrekin gero dena birrentzeko. Bale, hau listo, betegarria hemen utzi behar du pixka tostutzen gero betetzeko, eta bitartian jungo gea Mirianen gana. Mirian da chef integratiba, eta egite ditu gauza oso bereziak, gaur ingo brownie oso berezi bat. Oazen ikastea. Kaixo Joseba, eguardion. Miriam naiz, Baliarraindikan, gaurkoan errezeta inklusibo batekin atorkizue. Brownie veganoa, glutenik gabe, azukrerik gabe, laktosarik gabe eta arrautzi gabe. Zaporez betea, ea gustatzen zaizuen. Bueno, pues gaurko proposamena errezeta berezi bat izango dugu. Brownie vegano bat. Glutenik gabe eta azukrerik gabe. Horregatikan, hemen dauzkagu osagaiak pixka bat esplikatzen jungo naizenak, errezeta gero egiten goazenean. Alde batetikan, irina, glutenik gabekoa, aurkitu dezakegu gari beltzana eta oloarena bai. Gaurkoa oloarena daukagu. Gero daukagu siliuma, lagunduko digula pixka bat ligatzen osagai horiek. Azukrea erabili beharrean, siropea daukagu, agave siropea. Soja esnea, olioa, kakaoare bai, laranja zukoa eta azalare bai erabiliko dugu, birrindua pixka bat, eta fruitu lehorrak. Errezetaiteko garaian, alde batetikan, osagai bustiak nastuko ditugu, eta beste aldetikan lehorrak. Errezeta hau nahiko berezia da, naiz eta ezagutzen dugun errezeta bat izan, brownie vegano bat, alde batetikan veganoa, horrek esan nahi duena, laktosarekin arazoak dituenak edo arrautzarekin arazoak dituenak, jan dezakena. Azukreare ez diogu botako, hortako erabiliko dugu siropea, eta gero bestetik glutenik. Orduan, esan genezake, errezeta inklusibo bat dela. Jende pila batek iritsiko zaiona. Errezeta hau egiteko garaian oso horrixa da. Edonork egin dezake etxean. Eta emaitza zoragarria da. Edozeinei gustatuko zaiona. Fruitu lehorrak interesgarriak dira tostatuak ez izatea. Zertikan labea sartu behar degunez, eta berriro tostatzen bali maditugu edo berotzen bali maditugu labean, toksiko bihurtzen dira beraie dauzkaten olioiek. Bueno, eta fruitu lehorrei alergia diozutenei, alternatiba bezala daukazuten aitea da ez bota fruitu lehorroiek. Ez zaizue geldituko brownie modua, baina bizkotxo bat kakaoanak goxo-goxoa geldituko zaizue. Bueno, 45 minutuz labean eunda gero, 180 bat graduta, reposatzen utzi dugu, oztu da masa, oain desmoldatu egingo dugu eta presentatu egingo dizuet. Hementxe daukazute, gaurko errezetaren emaitza, errezeta osasuntsu bat, jende askori iritsiko zaiona, eta bueno, gozatu dezazute eta aurren arte. Hau Mirian, eta gora zure errezetak. Hoi da hoi, ideia bereziak ematen duzunak, Ze ona, Bai. Brownitxo hoi, Eunen baten, inberko zu, hemen nerekin etorriko ze, eunen baten daingotu gure bai errezetak gehiagola bereziak eta gu bakizu eskuzabeli gaudela ikasteko. Bezarka handi bat eta nahezun arte. Gurean jarraituko dugu, inber ditutena da, behitu. Esan deun obleatxo hauek arrozanak dianak, pixkat busti, brotxa batekin, bi jarriko ditu, zera batzutan geho bestela puskatu iteia. Eta, geho, bete, itxi, eta sartaiti pasa. Eta hemen ikusi ezue, 5 minutu hauetan, gazta erdi urtu da, dana elkartu da, eta inbiarrezuna bertan sartu. Bai? Bertan sartzeko, ze goiara batekin moldatuko zea? Bai. Bai, venga, goiara bat, eta gero dena ondo harrapatzeko mingain bat emango izut. Eta, geho, birrindu, eta olio birgina botako jozu pixkat, bale? Bale. Horrekin humusen antzeko bat olaingo dugula. Pixkat? Loditxua. Ze, nahi, beti pixkat esatezuna, Pixkat, eta argina notarak, un Bai, poquito aceite, poquito eta, un chorrito. Pixkat hola, ez dugu kaltik ingota, olio berdinak, bale? Bueno, eta hemen esan dakoa, ni hau betetzen jungo naiz, eta kontatu behar diguzu, lehen esan dezu, bai idazlia, esan dugu antropologua, kasetaria, baina guantxe zein da zure ogibidea, zerrekin zabe esku artian? Bueno, orain nabil EITB-en. Bai. EITB Lab deitzen dan, laborategian. Bai. Hortxe gabiltza, formatu berriak. Bezala da, laborategia, hori da, bai. Eta ze kudeatzen dezue bertan? Bueno, egiten ditugu formatu berriak, bai narratiba aldetik, orain arte
dena, igual, linealean egin denean, bai irratian edo telebistan, ja gauzak aldatzen dijoaz, eta pixkat, kontatzeko modu ezberdinak probatzen, eta teknologia berriak probatzen, eta horrelakoak. Vale, adibidez, zer da, dana sekretua da, hor zaudete laborategian da ezin da kontatu batea arte, edo? Ez. Adibidez, orain podcast bat egin dugu, ez? Horre, Xabi Paia eta Aitzol Barandiaran aritu dira gidoia idazten, eta, bueno, aterako da maiatzean, eta podcast horretatik abiatuta hainbat bideo txiki egin ditugu adimen artifiziala erabilita, eta beste modu batean, produkzio oso handiak izango lirateke, eta ez genuke dirurik izango adibidez, hainbat irudi egiteko, ez? Eta gero, klonatu dugu adibidez Peio Zabalaren ahotsa. Honetan? Bai. Eta hori guztia, legala da? Adiminen artifizialak egiteko gauzak, ze hori azkenean guantxe txiltxilikan daude gauzak, guen inberdia hor du nazkar, no? Bai. Pentsatzen dut geroz eta gehiago mugatuko direla gauza batzu, baina guk dena egin dugu, adibidez Peio Zabalara bere seniden baimenarekin, eta bakarrik... permisuekin, eta... Eta bakarrik esan ditzake testuan guk zehaztu dizkiogun, edo Xabik eta Itzolek zehaztu dituzten hainbat gauza, eta beraz oso lotua dago. Ja, ados. Bueno, zurekin ere saiatu, nien. Banekin ere bai. Baina kalabazak ematen izkigun. Ez que, ezin dut irutan banatu, geho, obradoren, Andreak etxen, geho umia, geho, arrantzare egun behar naiz. Ja. Eta mekatzi lamar, bai. Goatzen naiz. Ez kontaudana esan dizut, Hau isilikan gatu. Hau isilikan gatu behar, no, betu. Bueno, hor, zemuzoaz. Ondo, ja, beteta. Olio eta gatza bota diozu. Olioa ez, Bota olio eta gatza, eta behin birrinduta da honean, geho botako jogun plateran gainean zezamu, Hemen, betu, ez zetin bila, eta betu guen ja, ze gogorra zeona, ja, ze erraz mugitzean, Eta ez diok gehiagi sartu barruan, zatek gehiagi sartzen bai jau, gero ezin da ondo itxi. Vale, ingo deuna da, bertan jarri, bat, eta bi. Venga, bago atxerek etxarraka. Bueno, eta, adibidez, lehen esan deure bai, antropologua. Bai. Ibiltzaltzea hortan zehoz egiten. Bueno, azken aldian gutxi, baina duela 2 urte bai haitu nintzen unibertsitatean da klaseak ematen eta horrela, eta, bueno, gero antropologoarena, bada zerbait ikasi ondoren ja bizitza beste modu batera ikusten dezu, ez? Antropologiaren begietatik, eta orduan, bueno, aplikatzen dut gehiago nire bizitza, baina hortik, ez naiz hortik bizi. Ez da hortik bizi. Eta antropologian, bueno, eske gauza egarra da, ez da? Takit, hori zintzen nuen, ikasi eta etzea aritu hortan lanian orduan? Bai, ikasi nuen, kazetaritza ikasi nuen, eta garai hartan irratian enbilen lanean, eta batez ere gauez egiten nuen lan, eta asteburutan. Eta orduan astean zehar, egunean zehar libre nengoenez, antropologia ikasi nuen. Eta egia esan zen modu bat baita ere, igual kazetaritzan gaiak lantzen dituzu, baina oso gainetik, ez daukazulako denborarik, eta antropologiak erakusten dizu, hori lantzen beste sakonago. Eta, bueno, bai, horrela izan zen. Ondo, eta etxezu gelditzen gogu horretan aritzia? Bai, beti, bueno... Nahi bezala, lautan ezin dezu banatu, ez da? Ez. Eta egia esan orain oso gustora nabil, eta, bueno, saiatzen naiz adibidez, novelan ere, pixkat antropologia hori aplikatzen, ez? Orduan, bueno, beste era batera, bai. Ondo. Bueno, zozu zeu txintxilika, kasetari, antropologo, idazle, kasetari... Bai. Jasta. Vale. Zukaldari ez. Zukaldari, gaur bai. Bueno, gaur pintxe, bai. Bueno, hemen indeuna nik danplinak iten dia normalien hola itxi, eta goian sakituakin, nik inditut hola, eta errexago, dano errexago iteko etxian, Eta hurrengoen, holako ikiden aldezu etxian. Ez dut inoiz egin, baina, karo, orain eskoi da, oin bai. Oin eskatuko zuen. Josebakin nintzen una hain, venga. Zeoz ikasiko zenun, Hoi da. Isilikot. Bueno, birrendu lazai, bai, eman eurra horrei. Hau ingoituguna da, lendabizi, itxita daun lekutik jarri. Olioa betu, igual ketxeki berotu zaiztu, berogila egon berre, bestela erreiten dia, Lasai, alde batetik, eta geho bestetik. Betu, bisakito hie platera datzeko, usten nahiko izango duela, baino. Hau ingo jo vuelta, aquello prestatzen gungo behar bai. Urpisa gehiago gota. Bueno, eta bi liburu indituzu, hirugarrenaren martxan eukiko zula pentsatzet, edo ze? Bai, ikusi ez, 13 urte behar izan ditut, batetik bestea, ez dakit, espero de gutxiago behar izatea, baina zeo ze badaukat buruan, baina, bueno. Idatzita ez guain digan ez errez?
Bueno, zehose bai. Baina oraindik, denbora behar du. Así que... Lasai. Bai. Presarik ez daukat. Beste 13 urte dazkazu. Bai, hori da. Baina zerbait eukiko zu, ezta? Buruan, zertaz idatzi, o nondik noa ibili, o... Bai, eta nik uste dut hain pentsatzen dut, eta egia esan, ez naiz gehiegi urruntzen, ez da ere idatzi dituan gaieta ze azkenean. Bueno, zaila izaten da, norberaren obsesioak diren hoiek, burutik kentzea, eta orduan, idazten hasten zean bakoitzean, igual, beste erabateko historia bada, baina egia da, beti ikusten dezula ateratzen direla antzeko gaiak, bai. Eta, historio txikita paloiek aldarrikatu berdia, o... Bai, nik uste, ez? Azkenean, saldu digute beti epika handia dakaten, historiak, kaleratu edo irakurri edo egin behar direla, eta askotan historio txiki hoietan daude altxorra handienak, ez? Zuri ere gertatzen zaizun bezala, ez? Batetik bestera jun eta ze gauza polita kontatu ditzaketen, guretzat ustez oso gauza txikiak egiten dituzten persona horiek, ez? Orduan, jakina. Hori askotan gertatzen zuen, historia abokado zen esan desun bezala, ibiltzen nintzen alde batetik bestea, jendia elkarrizketatzen, eta jendia jute gina bera, zinik ez dakat, ezer kontatzeko. Nire bizitza oso xumia izan da, eta nola xumia? Dano da, gauzer bai kontatzeko, ez da? Bai. Eta danon, ez dakik, gauza txiki eta historio txiki hori gaina jende asko identifikatua sentitzea, ez da? Ez datik, bizipen antzekoak eukitu, ez da? Horea, jungea, o bikoten gatik, edo ez dakit, olanan gatik, eta azkenian edo atzerrira junginan eta gegoltatu ginen, dagoen bikotia, kanpotarra, ez dakit, azkenian bizipenak antzekotasun ondila daka, Bai, eta historio txiki horietan gainera hor dago, ez? Momentu bakoitzaren altxorra, ez? Eta asko kontatzen dute, ez bakarrik euren bizitzaz, baita testu inguruaz, ez? Dudi gabe. Eta herri honen historiaz, eta... Bueno, hoi listoak, azu, ez da? Bai, hau listo. Bale, probatu, emango zut beste goiara bat. Probatu gatzan puntua zemuz dakar. Nik normalean gutxi botatzi jot, Bai. Nere etxean, bai. Bueno, nik hemen plotera hartuko, eh? Uste primeran daula. Goxu aldao. Oso ona. Mundiala, sukaldari gaurre, bai, sukaldari. Ondo. Bueno, hauekola, Ez da egin behar, Zeatikan barruko egin da dao. Bakarrikan pixka kurruzkari utzi azala, baitu, ze gauza eharra. Eta esan dizuten bezala, eskerra bi geruza jarrizkion, bestela fina gelditzea, eta askotan puskatu iten dia. Bueno, bi horiek nik uste platera eratzeko nahikoa badakaula. Bitu, okenduko izuten bidean horrela. Azpare. Vale, hau listo. Hau de kanporatera. Vale. A ver, goiara, gastatu itudanak. Goiara ez, baino gatemen, beste goiara baino galanta. Bai. Bueno, eta saletasunak, ez dakit, nola moldatzen zea egunero, ez dakit, mendizaliria zea, donostiarra zea, ondartza jute zea, zurlarilla edo zeiten dezu. Ez, zurlarilla ez, bikotekidea bai ni ez. Eta nahi gustatzen zait, irakurtzea asko, eta kirolaitea bai. Bosteun novela irakurritzen ditula, ez dakit zen esan dezun. Ez, bosteun novela etzian, baina bai. Baina igual iritsi naiz bosteun irakurtzea bai. Eta, kirolaitea ibiltzea asko gustatzen zait. Kirola zer egite zu, ze kirola, bikotia zurlaria eta zuze? Nik gaur egun ja indor egiten dut, bai, lehen gehiago zan korrika eta hola, baina ja, adinonekin ja lesio batzuk izan ditut, ez dakiz zer, eta batez ere, espinina egiten dut, edo pilatesa ere bai, eta horrela ibiltzen naiz. Osondo. Arraitu goxatzen. Bueno, eta zukalde aldetikan, ze gustatzen, ze prestatzen dezu hola konbiatu berezia dazkasunien etxian. Bitu, ni naiz esan dizut pintxe ona. Nere etxean bikotea da batez ere, bikotekidea da batez ere sukaldean ibiltzen da, oso ondo. Eta nahi, gehiago naiz, plantxan, ensaladak, eta egiten ditut dilistak eta horrelakoak ere bai ezpentsa, Hori bihar da bizitan, talde hona egin da, tanan artean ondo moldatu, ez da? Hoi da. Bueno, lagunak, hemen itzein da itzein. Ezautu dugu Itxaso Martinen historia, eta gure errezetare bai bukatuta dakau. Perexil pikatu goteko jo pixa gainetikan, eta hemen nahi naiz bestea prestatzen, hola gaur egun ikusiko dugu bakoitza bere platera egin, Vale. Venga, hau ondo pikatu. Olio tantoa bota, horrela. Jak. Eta, historia bukatzeko, perexil pixkat. Lagunak, mi esker horreoteatik, eta zuri ona etortzegatik. Jarraitu goxatzen, eta goxatu arazten. Agur lagunak.